Gerra Zibilan Gipuzkoan borrokan aritu ziren dozenaka boluntario internazionalisten inguruan ikertu dute Aitzola Arroyo historialariak eta Aitor Razurki kazetariak, bada Irunen Avenida Zubian beraiekin elkartuko gara gertatu zena konta diezaguten. Ikerketaren hasi-masiak 2019ko ikerketa batean hasi ziren, 2019an Salamankan geundela, erakusketa baterako ikerketa lanak egiten, hor izenak azatzen zaizkigun, atzerritarren izenak, han hemenka. Eta gotzen nola Aitzoli esan, igual bazpare gordeko ditugu izen hauek, ea etorkizuna zerbait ineteke, narritu gintulako, nola bidera ateratzen zitzaizkigun horren beste izen dokumentabetan, atzerritarren izenak. Horrela, erakusketa egin genuen, pasatzen denbora, hainbat urte pasatzen, eta 2023an, bere garaiak ikasi genuen edo ikusi genuen liburuetako bateri heldu nion, zala Stoutxaren liburua. Nintzal, borrokareioetako baten semeak idazitako bere amari buruz. Stoutxa, poloniar bat, judutarra, komunista, hona etorritakoa. Hasi nintzen irakurtzen eta konturatu nintzen izugarrizko ibilbidea zuela soilik Euskadin. Euskaditik haratago ere, baina Euskadin ja bakarrik izugarrizko borroka ibilbide luzea zeukala. Eta hala 2023an plantatu nuen Aitzol, zergatik ez dugu zerbait handiagoa egiten. Hau abia puntutzat hartuta, ekin diezaiokegu, eta hasi ginen, Aitzolek plantatu zen, ni ere ikerketa bat egiten ari naiz, hasiera batzuk, hastapen batzuk egin ditut Aitor, eta horrela ekin genion. Pixkana, ikerketa aurrera joan ala, gorpuzten joan ginen, gero momentu batean otu zitzaigun Gipuzkoa Foru Aldundiarekin akaso zerbait egin genezakela, plantatu genien, Jon Ganbarari, zuzendariak, giza eskubideen zuzendariari, eta oso begionez ikusi zuen, gai ez ezaguna zelako erabat, oain arte ikertu gabekoa, oain arte apenas genekien ezer horren inguruan, ez da historiografiak ere etzekien horren inguruan apenas ezer. Hortaz, begionez ikusi zuen Gipuzkoa Foru Aldundiak eta bere babespean, ekin genion. Ikerketa pixkat osotzeari, handitzeari, gorpuzteari, eta ere berean ja liburu bat egiteko helburu horrekin, ez? Eta hortik ere pixkat, ja behin diputazioaren edo aldundiaren baiezko aukita, hor ja eragerun ja ikerketan sakontzea, zeren ikerketa honek bere kutsu internazionalista duenez ez, guk ere artxiboetako iturriak ere internazionalak edo jorratu ditugu, nazioarteko jorratu ditugu, nagusiki Errusiako ergazpi artxiboak dauka ikerketaren muinak, bertatik topatu ditugun 2000-3000 dokumentu dira ikerketaren 180, hau da, izena-bizenak, nun egon ziren, nola iritsi ziren, zein alderritakoak ziren eta bar, bertako funtsak eskaini dugu, edo izen gehienak hango funtsak eman dizkigu, eta ondoren, estatuko, Salamankako Zentro Dokumentación Histórica, Avilatik, badaukagu ere Belgikatik eta Holandako artxiboetatik, handik ere dokumentu ugari eskuratu ditugu, baita testigantza batzuk ere, eta, txoro-txoro, ia 3 urteko ikerketaren ostean, gaur-gaurkoz baieztatuta dauzkagu, 16 nazionalidade ezberdin Gipuzkoan gurean egon zirela, 175 internazionalistetik gora ere egon zirela, eta aipatu behar dugu ere, badaukagu fenomeno bat, guretzat denak ez baitira internazionalistak, badaude gerran aurretik, Espainiar nazionalitatea zuenak, baina Frantzira jun eta beraiekin bueltatu zirenak, horiek ez ditugu internazionalistatzat kontsideratzen. Ez da ere, gerraren aurretik edo estatu kolpearen aurretik, uztailaren 18 baino lehen etorritakoak, ze badauzkagu hainbat kasu, Oreretan, Donostin eta bar, Socorro Rojoren bitartez bar, italiarrak eta bar, hemen jabazeunak horiek ez ditugu kontsideratzen, eta azkenik badaukagu ere beste multzo potente bat, ia hainbat dozenakoa, non badakigun Euskal Frontean burruketan ibili ziren, baina ez daukagun Gipuzkoan beraien presentzia baieztatuta. Badakigu Bizkaian egon zirela, Iraian, Urrian egon zirela, baina ez dakigu zehazki noiz. Orduan horiek utzi ditugu limbo batean edo ezin izan dugulako dokumentatu. Orduan, pixkat zenbakiak horiek dire, 16 nazionalitate ezberdin konfirmatu ditugu, 175 gora, eta gero da bakoitzaren modus operandi hau da. Behin, estatu kolpea eman da, uztailaren 18an, lehenengo erregistro daukagu Jean Lemaitre frantsesa Donostiako burruketan parte hartu zuena, eta horren ostean ja Zubi honek hartzen du indarra edo garrantzia guri dagokigunez internazionalisten inguruan, ze badaude kasuistika ezberdinak. Batzuk oinez iristen dire. Badaukagu beste bat ere, Burdeosetik onaino txirrindan etortzen dela, 3 egun tardatu zuen bide guztia egiten. Beste askok autobusez, baina bide orokorrena trenbidearena izan zen Paristikan, Frantziako alderdi komunistak lanzadera ezberdinak bidaltze zituen,
Eta esan behar dugu ere, 36ko gerran edo, internazionalistak izan zirela lehenengoak iristen bai hona, Gipuzkoara, eta baita ere, Huesca, Aragoiko zonaldera. Orduan esan genezake ere, lehenak hemen ere izan genitula. Profilari dagokionez oso jende prestua zen, politikoki oso prestatua no esatearren, edo voluntario osoa no esatearren. Zergatik asko eta asko erbesteratuta zeudelako jada, gertatu zenean estatu kolpea, 36ko estatu kolpea. Batzuk Italia fascistatik iesi Belgikara, Frantziara, beste batzuk Alemaniarrak, Alemania nazitik iesindakoak, inkluso Poloniatik iesitakoak ere, hortaz, politikoki jende prestua zen, asko eta asko komunistak, sozialistak ere bai bat zeuden, anarkistak ere, eta inkluso ideologia zehatzik gabeko batzuk ere bai. Hori da guk jaso ahal izan duguna. Asko eta asko ere bai, zerbitzu militarra egindakoak, eta batzuk inkluso lehenengo gerra mundialean parte hartutakoak, hortaz prestuak ziren armaen erabileran, eta abar. Kontuan hartu, hemengo borrokalariek, hemengo milizianoak, euskaldunak ziren hori eta askok, ez zutela prestaketa hori, ez zekitela ezer armen inguruan, hortaz adierazgarria ere nola, gure ikerketan arabera konturatu garen internazionalista hauek borrokatzea zain lehen lerroan instrukzioak ere eman zizkietela, azalpenak eman zizkieten, irakatsi egin zizkieten hainbat taktika, trintxerako beto egiteko lubakiak, inkluso tiroa nola bota ere erakutsi zieten, hortaz, oso jende prestua zen bai politikoki, ideologikoki, eta bai armei dagokienez, veteranoak no esatearren. Bai, kontuan hartu behar dugu hemen ere, esaten dugunan guretzat behintzat kuantitatiboki izan daiteke, ekarpen bat, orain arte ezer ikertu gabeko, azkeneko ikerketetan esaten zuten, 60 bat internazionalista egon ziren Euskal Herri osoan. Eta guia horren hirukoitza badaukagu Gipuzkoan bakarrik, kuantitatiboki izan genezake, esfortzu hori igualetzela horren deigarria, baina bai kualitatiboki. Aitorrek aipatu bezala, beraiek egin zuten ekarpen nagusiena jakinduria edo ezagutza militar hori izan zen nagusiki Alemaniarrak eta baita Frantziarrak, horietako askok, lehenengo mundu gerran parte hartu zutenak ez, eta horietariko batzuk izan ziren, preziuski, ametraia horak ekarri zituztenak, maletetan, eskuz desmontatu, ez dakit nola zehazki ekartzen zuten, baina ekarri zituzten. Eta baita ere Aitorrek aipatu bezala, batez ere San Martzialen eta Puntxako zonaldeetan, batez ere armen posizioak, antolamenduak eta defentsa lerro guztiak eraginkor batean antolatzeko jakintza edo prestutasuna adierazi zuten hemengo mando edo buruei, ez? Orduan, kualitatiboki esan genezake ekarpen hori izan zela deigarriena, kuantitatiboki ez horren beste, baina zifra bat ematearren bakarrik irungo burruketan, errepublikaren edo gobernu leialaren alde burrukan egon zirenak gutxi gora bera 3.000 bat izan ziren. 3.000 horietatik gu behintzat dokumentatu ahal izan ditugunak 150-etik gora izan ziren internazionalistak. Hau da, 100% baino gehiago internazionalista izan zen. Eta hori uste dut, badela lagin potente bat, kontuan hartuta, nukleo horren gehiena abuztu erdialdetik aurrera iritsi zela. Hau da, Irungo batailaren azkeneko 2-3 asteetan egon zela burruketan. Orduan, ematen digu indar bat edo garrantzia bat, esan ez, ostras, hemen internazionalistak Irungo burrukan izan zuten presentzia, bada deigarria bederen, ez? Ez da, ezer infimoa, fueron unos pocos, orain arte hori zita testuetan horrela jasotzen zuten, baina ikusten dugu badela deigarria eta ikerketak ere eman dizkigu testigantza berri inedito batzuk direnak, gero San Martzialen ere azalduko ditugunak. Hemen gaude, San Martzialen, 36ko abuztu erdialdean kokatzen gera, behin ja internazionalistan talde donbultzo gehiena ja Irunera iritsi zena. Atzean daukagu Aiako Harriak, Aiako Harriaren bekaldean Erlaitz daukagu, Erlaitz kolpistek okupatu zuten abuztuaren 15ean, beraz badaukagu kontekstu bezala egiteko, mapeo txiki bat egiteko, kolpistak han dauzkagu, ja behin beraien kokapenak altura hartuta, eta bestetik Nafarroako bidetik ere etortzen ziren, Endarlatza, Gaztainalde eta Puntxako bidetik. Beraz, hau erabakitzen dute, kokapen geoestrategiko aldetik, defendatu behar dela baluarte bat desela. Orduan, hemen